Bermeoko udalak 2020an zehar herriko garbitasuna hobetzeko hartutako erabakien eta martxan jarritako hobekuntzen balorazio positibo egin du. Iaz besteak beste herriko sastar eta paper eta kartoiak batzeko kontenedore edo edukiontziak berritu ziren, kaleak eta izkinak garbitzeko hidrogarbigailu zerbitzua martxan jarri zen eta kontzientzia sortzaileak kontratatu ziren herritarrengan garbitasunaren, bizikidetzaren eta birziklapenaren gaineko kontzientzia piztu eta eduki ditzaketen zalantzen gainean informatu eta laguntza emateko. Honela, Bermeo Garbi helburu estrategikoan hainbat pausu garrantzitsu eman direla aipatu du Bermeoko udalak. Aritza Baroa, Bermeoko alkateak esan duenez, udal gobernuaren helburu estrategikoetakoa herri garbi eta bizitzeko atseginagoa izatea izan da. Herritarrek ere hala adierazi digute bai udaletik egindako parte hartze prozesuetan eta baita herritarren artean egindako asebetetze inkestetan ere. Bada, iaz hainbat hobekuntza jarri zituen Bermeoko udalak martxan Aritza Baroaren esanetan eta oso pozik daudela diote. Sastarrak eta papera biltzeko edukiontzi edo kontenedoreak berritu zituzten, hidrogarbigailu zerbitzua jarri zen martxan eta 2 kontzientzia sortzaile kontratatu zituzten. Eta gehitu du Baroak, gaur egun kontenedore edo edukiontzi berriak ditugu, periodikoki sistema berri batekin garbitzen direnak eta askoz ere erosoagoak eta garbiagoak direnak. Herriko ahuleziak eta arazoguneak identifikatu zituzten eta berrantolaketa egin zuten. Kasu batzuetan edukiontzi guneak berrantolatu egin ziren, beste batzuetan guneak kontenedore berriekin indartu dira. Bestalde, hidrogarbigailuaren emaitzak begibistakoak direla aipatu du Aritza Baroa Bermeoko alkateak, langileek euren lana askoz ere modu eraginkorragoan egin dezakete eta zuzeneko eragina du herriko kaleen garbitasunean. Gainera, sastarrak batzeko eta organikoa biltzeko kamioi berriak ere lanean daude Bermeon zenbait hilabetetik ona. Azkenik, herritarrengan garbitasunaren, bizikidetzaren eta birziklapenaren gaineko kontzientzia sortu eta gai horien inguruko informazioa eskaintzeko 2 kontzientzia sortzaile kontratatu dira. Herriko gazte 2 laneratuz, euren lana, besteak beste kartoiak kontenedorera tolestuta botatzearen garrantzia azaldu, merkatariei udalak eskaintzen dituen atesateko bilketa zerbitzu gaineko informazioa eskaini, herritarrei elkarbizitzak kaltetzen duten jarrera desegokiak ekiditeko gomendioak eman, horiek dira kontzientzia sortzaileen lanak besteak beste. Kontzientzia sortzaileen programa hau iaz jarri zen lehenengoz martxan eta balorazio oso positiboa egiten dute udaletik. 2020ko hondakin bilketaren datuei dagokionez, Bermeoko udalak 2020ko hondakin bilketen datuak eskaini ditu, hondakinak 2020an zehar jaitze egin direla aipatu beharra dago, 2019an baino ehuneko 2,81 gutxiago, Bermeoko zerbitzuetako zinegotzi den Idoia Platasek esan du, izan dugun pandemiak eta honek ekarri duen itxialdiak zuzeneko eragina izan duela hondakin bilketan, datuek erakusten dute martxoa eta apirilean bizi izan genuen itxialdiak hondakin gutxiago sortzea ekarri zuela. Sastarrak, 2020an 4.624.487 kilo batu ziren, 2019an baino ehuneko 3,9 gutxiago. Beira, 455.248 kilo. 2019an baino ehuneko 13,74 gutxiago. Papera eta kartoia, 469.412 kilo. 2019an baino ehuneko 11,58 gutxiago. Ontziak, 455.183 kilo. 2019an baino ehuneko 14,83 gehiago. Volumen handiko hondakinak, 408.580 kilo. 2019an baino ehuneko 1,06 gutxiago. Erropak, 46.056 kilo. 2019an baino ehuneko 3,04 gehiago. Organikoa, 152.030 kilo. Iaz baino ehuneko 125,60 gehiago. Kontutan hartu behar da, zerbitzu hau berria dela eta 2019ko uztailean hasi zela. Olioa 15.280 litro, 2019an baino ehuneko 18,27 gehiago. Idoia Platasek azaldu duenez, datu hauekin hainbat ondorio atera daitezke, alde batetik sastarren kopurua jaitze eginda eta ontzien adibidez igo, honek esan nahi du sastar gutxiago sortzen dela eta gainera sortzen dugun hori hobeki banatzen dutela Bermeon. Bestalde, beira eta kartoi eta paperen bilketa nabarmen jaitsi da, kontutan hartu behar da, tabernak itxita egon direla eta horrek beiraren bilketan zuzeneko eragina izan duela. Gauza bera esan dezakegu paper eta kartoien kasuan, dendak itxita egon direnez, beherakada ekarri da.
Horixe azaldu du Idoia Platasek, aipatzekoa da organikoari dagokion datua, 2019an hasi ginen organikoa birziklatzen, dio Idoia Platasek Bermeon, eta badirudi gero eta gehiago garela urratz hau ematen ari garen bermiotarrak, esan du. Uste dute orokorrean pixkanaka hobetuz doazela, naiz eta oraingoz asko dugun egiteko. Emaitza hobeak lortu behar ditugu eta hori izango da hurrengo urtetako erronka. Horixe aipatu du Idoia Platasek.